Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, Josu Baliño izango dugu Puntu Eusetik zibersegurtasunaren inguruan hitz egiten, eta ondoren Fernando Mikelaren etorriko da bere eleberria aurkeztera. 1936an Iruñan kokatutako Asesinato en la Conspiración. Horren aurretik, ikusitzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1934ean, Julia de Burgos idazlea jaio zen. Puerto Ricoko poeta esanguratsuenetakoa izan zen. Bere poemetan, emakumeen burujabetza eta askapenaren alde egin zuen, baita Puerto Ricoren nortasuna eta independentzia defendatu ere. Pueblos Hispanos Aztekari aurrerazaleko editore izan zen. 1962ko egun berean, Juan José Munduate Zamalkona hil zen Basaurin, hilabete batzuk lehenago Indautxuko komisaldegian pairatutako torturen ondorioz. Etxebarriko Bandas de Laminacioneseko langilea zen. Urte batzuk lehenago frankismo batean greba historikoa egiteagatik ezaguna zen lantegia. Atxilotua zegoela hilzorian egon zen, torturen ondorioz izandako epilepsia baten ondorioz, eta beharrezko botikak ez jasotzeagatik. Ageriko tortura aztarnekin askatu zuten, eta behin kalean, hainbat krisi epileptiko izan zituen. Horietako baten ondorioz hil zen. Urte batzuen ondoren, 1988ko otsailaren 20an, iparretarrak erakundeko 5 kide atxilotu zituzten Bokalen, goizaldean. Villa Helene izeneko etxean bilduta zeuden Filip Bidart, Tote Etxebeste, Filip Laskarai, Jean-Paul Iribarren eta Peio Agerre. Frantziako poliziaren 26 agentek inguratuta zeukaten eraikina, ordea. Etxetik irtetera zihoazenean, polizia tiroka hasi eta etxe barruan harrapatuta geratu ziren. Etxe beste bizkarrean jo zuen tiro batek eta elbarri utzi zuen. Filip Bidart baigorriarra, garai hartan, Frantziako estatuko pertsonarik bilatuena zen. Kolpe gogorra izan zen iparraldeko erakunde armatuarentzat. Azkenik, 2003ko otsailaren 20an, Euskaldunon egunkaria itxi zuen indarrez Espainiako Guardia Zibilak. Euskaraz argitaratzen zen egunkari nazional bakarra, Juan del Olmo Espainiako Auzitegi Nazionaleko epailearen aginduz zigilatu zuten. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Asteko, Kondestableko Zibiboxean, aste osoan zehar kaligrafia ibilbideak jaialdiko jarduera ezberdinak izango dira. Ostiralean, Gazteluko plazatik hasita, bisita gidatua, ikasgelak, komentuak eta jakintzak. Hezkuntza denboran zehar, arratsaleko 5 aurrera. Egun berean, Totem Aretoan, Herenegun eta Trintxeraren kontzertuak izango ditugu gaueko 8:30 aurrera. Larun batean, eguerdiko 12:30 Kondestableko Zibiboxean, Fem Kultur 2026. Argazki erakusketa Abitarrun Cuerpo. Bisita solastua Elisa Mirallesekin. Bukatzeko, igandean arratsaleko 7 Ponperoko Zibiboxean, Ime 26, perkusio kontzertu performanza, Dario Antonen Caminos. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak 2025 urtea 3.241 milioiko merkataritza saldo positiboarekin itxi du. Lehenengo puntuan, esportazioak 5,8 jaitsi ziren, Volkswagen lantegiaren egokitzapenak eraginda. Bigarren puntuan, nekazaritza elikagaien sektoreak 8% gehiago saldu zuen atzerrian. Horiz, argazki nagusian, Jorge Errando, Osasunako kiroldegian. Honen titularrean, Errando, ez da ezer beste moduan egin behar. Osasunako atzelariak esan du Madril irabazteko ez dela dena perfektua izan behar. Azpian, Tatonok ordezko bat bilatzen du xotan. Bestetik, Oriol Carmonaren urre historikoa. Ezkerreko berrietan, eraso, lapurreta eta liskar krimenak gora doaz 2025ean. Ondoren, UPN, PP eta Voxek elkarrekin kontra egin diote migranteen erregularizazioari. Jarraian, ez da Champions Burgerren edizio gehiagorik egingo Larruna Parkean.
Bestetik, Sedam Dilmi eta Nezea Txedadek arrazakeriaren aurkako bere esperientziak kontatzen dituzte. Azkenik, Andrew Printzeoia atxilotu dute, Epstein pedofiloarekin lotuta. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Volkswagenen ekoizpenaren beherakadak oztopatzen ditu Nafarroako esportazioak. Automobilgintza sektoreak 20,3% gutxiago saldu zuen atzerrian iaz. Irudi nagusian, Oriol Cardona eta Ana Alonso, urrea eta brontzea, atzo Milan Cortinako neguko joko olimpikoetan. Honen lerroburua, Espainiako arrakasta bikoitza jokoetan. Eskuineko berrietan, 45 diziplina prozedura Bolten aurka Iruñean jokatu dituen lehen 110 egunetan. Azpian, Nafarren 84%a ez dago etxebizitza politikarekin pozik. Azkenik, Andrew Printzeoiaren atxiloketak erresuma batua astindu du. Goiko berrietan, Burlatako Pilar Txaleta eraitsi eta 38 apartamentu eraikiko dituzte. Bestetik, Salva Reina, monologoa Gaiarren. Azkenik, Real Madrilen bizitan Arreta El Sadarren jarri dute. Jarraian, Ipar Euskal Herriko 148 herriei begira daudela dio David Ratchetek, Iparraldeko orkestrako zuzendariak. Eskuineko berrietan, txerto iraungien aferari buruzko informazioa eskatu dio fiskaltzak Osakidetzari. Ondoren, Enparantza eta Zulueta espetxean sartu dira, Espainiako auzitegien zigorra betetzeko. Ondoren, Enparantza eta Zulueta espetxean sartu dira, Espainiako auzitegien zigorra betetzeko. Azkenik, Epstein auzia, erresuma batuko Andrew Printzea atxilotu eta aske utzi dute ikerketapean. Goiko berrian, Jon Insausti, Donostiako alkatea. Donostiak segurua izan nahi du aurrerantzean ere, eta horretarako ezinbestekoak dira neurri berriak. Gara egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Eudel, lehen aldiz, konturik gabe utzi du jeltzaleek negoziazioari uko egiteak. Udalerrien elkarteko zuzendari nagusia aukeratzeko sistema adosteko EAJak duen erresistentziak EH Bildu abstentziora behartzen du eta aurrekontua onartzea eragozten du, aurrekaririk gabeko egoera bat. Argazki nagusian, kaleratutako 35 langileak berriz hartzeko eskari ozena. Maderas de Llodioko enpresako lan batzordeak kaleratutako beharginak berriz hartzeko exigitu zion atzo Gernika taldeari. Tartean, Euskara, Iruñea lehen hizkuntza normalizazio plana garatzen ari da. Bestetik, Ertzaintza, akasdun gisa itzulitako aparbalak 10.107 dira. Beheko berrietan, Palestina, Trumpek bere bake batzordea polemikoa abiarazi du promesa handiekin eta Israelen erasoak alde batera utzita. Ondoren, elkarlana artean. Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeen eta museoen apustua artearen euskal sistemaren alde. Azkenik, Baskonia kopan. Galbiatik dio, mutilek helburu berarekin joan behar dute eta begietan sua erakutsi. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela dio lehenengo berriak. Joseba Asiron, EH Bildu lehen indar bihurtzea posible ikusten dut, Iruñean. Joseba Asiron alkateari elkarrizketa egin diogu Iruñeko udaletxean bertan. Hiriko gaurkotasun politikoaz eta proiektu zehatzez aritu gara solasean. Bai korra azaldu da Asiron udalaren martxarekin eta Iruñearen egungo egoerarekin. Eskuinarekin zubi guztiak hautsita dauden bitartean, sozialistekin harreman estua eta adostasun maila handia dutela nabarmendu du. Datozen legealdiotan ez du eskuina berriro udal agintaritzan ikusten. UPNek 3.000 botoko aldea aterazion EH Bilduri. Hurrengo hauteskundeetan koalizio subiranista lehen indar bihurtzea posible ikusten dut. Eskuineko berrian, Goian, iritsi da horburu garaia. Lapiko artean ibili gara Julen Urtasun sukaldariarekin. Gaurko atalean horburuak izan ditugu izpide eta konserbas almanake ezagutu dugu. Behean, Dragon Quest,
Birds vs. Babies eta Rubik enpresaren iesgela. Bideojoko bat, mahai joko bat eta iesgela bat ezagutu ditugu gaur Joritz Albertosen eskutik. Ez galdu. Inork ez du itxasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo Josu, egunon, zer moduz? Egunon, bikain, eskerrik asko. Bueno, konta iguzu, .eusetik zatoz, zer da zehazki .eus eta zer egiten duzue? Bueno, .eus interneteko domeinu bada, .com edo .es edo .net bezala, ez da? Azkenean, .eusek daukan bereiztasuna da interneten irudikatzen duela euskal komunitatea. Euskararen eta euskal kulturaren komunitatea interneten ordezkatzen du. Gure nortasun digitala sarean zabaltzen duen domeinua da. Eta gu .eusen egiten duguna domeinuaren zabalkundea, zaintza teknologikoa, kudeaketa, pixka bat bere kudeaketa lan orokorra. Orain, atera dituzue, 2025eko zibersegurtasuneko datuak edo, zer aipatzen dute datu horiek? Bueno, urtero ateratzen dugu zibersegurtasun txosten bat, azkenean gu, .eus martxan jarri zen 2014an, ja badia urte batzuk, eta guk hasiera-hasieratik zibersegurtasunaren zaintza bat egiten dugu, ez? Jabetzen garelako, gure komunitatea babestua egon behar dela, eta bereziki jakinda hainbat eta hainbat erakunde, administrazio, enpresa, norbanako .eus direla eta horien gaineko zaintza bat egin behar dugula. Orduan, egiten dugun zaintza horren inguruko txostena ateratzen goazia duela urte batzuk, ohartu ginelako egiten dugun lan hori ere zela ezaguna eta jendeak jakin behar zuela, ez? Batez importantea delako jendeare jabetzea .eusen barruan ere zibererasoak daudela, eta edonor izan daitekela zibererasotua, eta aldi berean jakiteko guk horren gainean zer egiten dugun, ez? Orduan, oraintxe atera dugu iazko txostena, kontatu zen justu, zenbat eraso hon diren, nolakoak izan diren, eta zen neurri hartu ditugu. Aipatzen da, zibersegurtasuneko txosten horretan, aipatzen duzue, 10% igo direla zibererasoak .eus domeinuetan. Zenbaki hori kezkagarria da? Ez bereziki, azkenean, kontua ez da .eusen zibererasoak igo direla, kontua da globalki, eta uste informazio orokorra dela, globalki zibererasoak asko ari direla hazten, eta edatzen. Gero eta zibereraso gehiago dago interneten, sakelekotan, gero eta phishing eta horrelako eraso gehiago da, eta horrek .eusen ere bere ondorio naturala duka. Gure kasuan, identifikatu duguna da, horreko urteekiko 10% hazkundea izan dela, eta horren gaineko azalpena zentzuzkoa. Aipatzen zenuen phishinga, ez dakit den eraso mota kezkagarriena edo gehien ikusten dena, baina lehenengo eta bin, zer da phishinga? Bueno, phishinga azkenean da, identitate usurpazio saiakera baten bidez, hor dagoen normanako edo erakunde hori engainatzeko saiakera bat, ez? Phishingaren bidez, azkenean phishing dira gure egunerokoan jasotzen ditugun SMS-ak esanez zure bankua naiz eta link honetan klik egin ezazu eta sartu zure gakoak, ez? Phishinga hori da, azkenean inglesezko hitzak esaten bezala, arrantza saiakera batzuk, horrelako ordezkapen, identitate ordezkapen batzun bidez, jendea engainatzen saiatzea, jendeak bere datuak edo ordainketak edo analakoa egiteko. Gure kasuan berdina gertatzen da, phishingak hor ere baditugu horrelako kasuetan hazkundea. Hori ari delako izaten,
Momentu horretan nik esango nuke mundu mailan eta berezik interneten hazkunde izugarri izaten ari da praktika. Hemen aipatzen duzue bikoiztu egin direla, phishingeko kasuak. Horrek praktikan zer esan nahi du, ez dakit, gero horri azten jungo da, gertatu daiteke hurrengo urtean erdia izatea? Bai, gertatu daiteke beste praktika batzuk martxan jartzea, ez? Azkenean, teknologian guztiak evoluzio oso azkarra dauka. Gure kasuan, guk esaten dugunean, puntu barruan phishinga bikoiztu egin dela, ari gara hitz egiten, 2024an bederatzi kasu izan genitula phishinga, osea, ez gara hitz egiten, ez dakit zertaz, eta 2025an 18. Bai, beraz, bikoizketa hori, ari gara, bikoizketa real bada, baina 18 kasu izan dira guztira, ez? Datorren urtean, 2026an, izan daiteke gehiago izatea, izan daiteke gutxiago izatea, baina, bueno, printzipioz hori da joera, bai. Puntu ez domeinuetan, phishingaz gain ze beste zibereraso mota detektatzen dituzue edo? Bueno, guk daukagu sistema bat, pixkat ulertzeko nola egiten dugun eta zer detektatzen dugun, ez? Azkenean, guk egiten duguna da, beste hainbat tresnen artean badaukagu monitorizazio sistema bat. Monitorizazio horrek egunero puntuz zareten guztiak, webuneak arakatzen ditugu, eta hor, identifikatzen baldin badira kasuak, izan daiteke malware, phishing, spam, beste erabateko kasuistikak egon daitezke, reportatu egiten da, ez? Orduan, hau da, monitorizazio automatiko bat egunero egiten dena, guretzat garrantzitsua dena, detekzio mota hori edukitzeko. Eta orduan, kasuistika normalean pixka danetik izaten da, ez? Phishinga da oso tipikoa, malware bat da, norbaitek instalatu badiote, hacker batek edo instalatu badio tresnaren bat kaltegarria izango dana bere bezeroentzat, edo spama dela hori posta masiboak bidaltzeko sistemak, horrelako kasuak bezalakoak detektatzen ditugu. Kasuistika guztia erakatzen saiatzen gara. Aipatzen duzu baita ere, gaur egun adimen artifiziala zabaltzen ari den moduan, lehen aipatzen genuen gauza onerako eta txarrerako. Baina ziber erasoak ere geroz eta sofistikatuagoak direla. Bai, azkenian, adimen artifizialak bere kalteak ditu eta bere onurak ditu. Guk erabiltzen dugu ziber erasoen zaintzarako, adibidez adimen artifiziala, Baina ikuspegi kaltegarri batetik oraintxe aipatzen eginana, phishinga. Puntu eusek badauka segurtasun kapa gehigarri bat, eta da gure hizkuntza eta gure nortasun propioa, ez? Gu ez gara hizkuntza masiboa, ez gara inglesa, ez gara frantsesa, ez gara gaztelania. Ondorioz, phishing saiakera horiek euskaraz jasotzea orain arte arrotza izan da. Orain ja ez da. Orain ja iristen dira identitate usurpazioak, mezuak, euskaraz sortzen dituzte adimen artifizialen bidez. Adimen artifizialak euskaraz oso ondo egiten du, kontuan hartzen ditu elementu kulturalak, kontuan hartzen ditu norbanakoen datuak, eta beraz ja horrek eragiten duna da phishing saiakera horiek gero eta errealistagoak, gero eta personalizatuagoak izatea, eta euskaldun hori ere gure hizkuntzan iristea. Aldi berean, maila positiboan, guk ere adimen artifiziala erabiltzen dugu orain, modu preventiboan saiakera hauek detektatzeko. Ze oraintxe esan dizu, guk egiten duguna da, sortuta duen webuneak monitorizatu, aztertu, baino ja berandu iristen gea. Berandu iniz hitz egiten urrengo egunean, baino ja zerbait gertatu denean. Guretzat momentu honetan garrantzitsua da saiatzea aurretik neurriak hartzea. Eta orduan, egiten ari garena da, adimen artifizialaren bidez adibidez, norbaitek puntuz domeinu bat erregistratzen duenean, gure ziberzaintza sistema horrek erregistratu den izen hori aztertzen du ikusteko arrisku potentzialik izan ote dezaken. Bakan izen motagatik, antzeko izenak erabili direlako erasoak egiteko, orduan kasu horiek guri alerta bat pizten zaigu, esaten, kontuz izen hau erregistratu da, eta izan dezake arriskurik, aztertu, bada espada. Orduan, adimen artifizialaren bi aldeak, ez? Erasoak areagotzeko eta erasoak zaintzeko. Hemen apuntatuta daukat datu bat, 2022an 29 kasu detektatu zen dituzten eta 2025an 117. Iruditzen zait badagoela hor diferentzia handi bat. Globalki ere diferentzia hori gertatu da edo? Globalki ere hazkundea esango nuke paretxoa izan dela,
Baina bestalde, badago beste esplikazio bat ere, eta oraintxe esan dizudana da. Guk azkenean egiten dugun monitorizazio garapen hori, hori ere garatuz dijoan, teknologirik garatuz dijoan zerbait da. Orduan, hasi ginenean monitorizazioa maila batean egiten zen, pixkanaka horrek kapak gehitzen joan gara, ez? Oraintxe esan dudan, adimen artifizialarena berria da, iaz jarri genuen martxan. Adimen artifizialaren sistema honek detektatzen dituen kasuak lehen ez dituen detektatzen. Eta gaina detektatzen dituen kasu asko gezurra dira. Detektatzen ditu, eta gero gu hartzen gara, edo izena euskeraz kombinazio arraro badalako testulako ondulertu, orduan, gehiago da, guk lupa gero eta zorrotzagoa jarri izanak ekartzen du kasuistika zabaldu izanare, bai. Ez kasuak areagotu direlako hainbeste, baizik zorrotzago begiratzen dugulako. Kasu horretan nola funtzionatzen duzu, ez dakit agian galdera tekniko egia da guretzako, baina aipatu duzu adimen artifiziala aurreko urtean hasi zinetela erabiltzen, horren aurretik nola bururatzen zaizue zuen lana hobetzea eta zabaltzea orain adimen artifiziala sartu dezakegu hau egiteko? Pixkat, azkenean prozesuaren ikuspegitik handator, ez? Gure sektorean, internet, domeinuen sektorean, badago nolabait ezarrita zibersegurtasunaren zaintzarako 3 urrats daudela. Lehenengoa da, lehen aipatu da, prebentzioa. Ia prebentiboki ebitatu dezakegun hori gertatzea. Bigarrena da, monitorizazioa edo zaintza. Eta hirugarrena da, zuzentzea, erasoa gertatu denean zuzentzea. Orduan, pixkanaka fokoa jartzen desunean, hiruadar horietako bakoitzean, basoaz ikusten noraino iristen zaren horietako bakoitzean. Eta ze utxune ari zaizkizun galditzen, ez? Adibidez, gu hasi ginean honetan monitorizazioan hasi ginen. Guretzat logikoen hori izan, hemen zerbait egin behar dugu, guazen zaintzera zer gertatzen da. Orduan, monitorizatu egiten genuen. Monitorizatutakoan, ohartu ginen, guk detektatzen genuenean kaso bat, abisatzen geniola gertatu zitzaionari, normalean gure kasuan, bi ziber eraso mota egoten dira. Esaten dugu batzu direla webgune konprometituak eta beste batzuk webgune maltzurrak. Hau da, batzuk sortzen dute webgunea erasotzeko, eta beste batzuk, imaginatu zuen kasuan, xaloa.eus, norbait hacker batek zerbait sartu dizu eta zuek ez zate enteratu. Hori da konprometitua. Zuek ez zeate maltzurrak, baino nahi gabe ari zaizue gertatzen. Puntuzen kasuan 190 hori da. Orduan, guk abisatzen genionean norbaiti esan nahi zaizu, detektatu dugu hau, zuzendu egin behar duzu, kasu gehienetan, esatez egote, ez dakit zertaz ari zara, nik honetaz ez dakit. Eta orduan konturatu ginen, zuzentze fase hori ere aktibatu behar genula eta guk laguntzen dugu zuzentzen, gure komunitatea. Eta, pixkanaka hor jarraituta ohartzen zara, hasiera-hasieran falta den hanka hori ere garrantzitsua dela, esatezu, monitorizatzen dugu, kasuak detektatzen ditugu, zuzentzen laguntzen dugu, baina zerbait egin beharko genuke aldala ez gertatzeko, eta orduan hasten zea prebentzionare lan egiten. Eta atal horietako bakoitzaren barruan pixkanaka piezak osatzen zuaz utxuneak detektatzen dituzun bitartean. Gure kasuan, evoluzio bat izan da, eta egia izan da, gure sektorean eta mundu mailan gu mugitzen gara asko domeinuen munduan, eta partekatzen dugu informazioa, zer egiten dugu, besteek zer egiten duten, hor ere gaude, foro horietan gaude, nazioarteko foroetan gaude zibersegurtasunean, eta beti esaten dugutena da, .eus dela mundu mailan eredugarria zibersegurtasunean kapa guztietan egiten duen lanagatik. Beti esaten dugu, komunitate baten domeinua gara eta horrek garrantzia ematen dugu. Beste batzuk, .com bezalakoak azkenean negozio bat dira, eta esatu honek dirua kostatzen du eta ni ez joa dirua gastatzera. Orduan, hor dago aldea. Aipatzen duzu baita ere blog.eus. Zer da blog.eus? Blog.eus hain justu da, lehen esan dagoa, prebentzioaren aldean, iaz martxan jarri genuen zerbitzu bat. Ohartu ginelako, phishinga eta horrelako saiakerak gehien bat gertatzen dira
erakunde handiei bideratuta, hau da, gobernuak, bankuak, horrelako erakundeak. Eta, bueno, batez autonomia erkidegoan, administrazio publiko guztia .eus da. Bankuak ere .eus erabiltzen dute, horrelako erakundeek badute hori. Eta phishing saiakera horien biktimak norbanakoak dira. Orduan, gu erregistro mailan egonda, ohartzen ginena da, gu badaukagula gaitasuna modu preventiboan hori ebitatzeko. Orduan, blog.eusekin sortu duguna da teknologia bat eta zerbitzu bat, erakunde publiko eta horrelako pixka bat ja entitate handiei zuzenduta, ez norbanakoei eta, baina bai .eus modu pixkat oso nabarmenean eta oso zabalean erabiltzen duten erakunde handi hauei zuzenduta, guk hor egiten dieguna da, beraien .eus domeinu guztiak hartu, variante posible guztiak aztertu, hau da, norbaitek engainatzeko erabiliko zituzken izen aldaera posible guztiak sortzen ditugu, eta gure sisteman blokeatuta uzten ditugu. Imaginatu, osakidetza. Osakidetza.eus, norbaitek bidalu ditzake e-mailak edo SMS-ak esan ez egin klik hemen eta egin osakidetzaren txartel berrirako ordainketa bar, eta osakidetza irekin izan beharrean, ia ordezkatuz L bat, eta zuretzea konturatzen. Edo login osakidetza.eus jartzen dizu, edo horrelako, edo sartu osakidetza.eus. Orduan, guk sistema honen bidez blokeatzen ditugu milaka eta milaka aldaera posible hartzen ditugu, eta gure sisteman ja blokeatuta uzten ditugu, funtzionatu ez dezaten. Horrekin saiatzen geha, norbait saiatzen denean antzeko izen bat registratzen, identitate faltsu bat erabiltzeko, ez dagoela erabilgarri. Orduan ja hasi gara hori martxan jartzen, hainbat erakundekin gaudeia lanian horretan, DSITBek dauka martxan, Laboral Kutxak dauka martxan, Eudelen bidez udalerri guztietara edatu da han ere bai, Lagunaro, hainbat eta hainbat erakundeekin ari garaia hori aplikatzen, batez hori gure ustez kritikoak izan daitezken eremutan. Claro, orduan imaginatzen dut, norbaitek naiz eta intentzio txarri gabe ere ezin du erregistratu izen antzeko bat, kasu horietan ere, hori blokeatuta gelditzen da. Hori da, baina, gertatu zaigu kasuren bat, oain dela gutxi gertatu zitzaigun, adibidez, deba.eus, deba udalerriarena, bere antzeko varianteak blokeatuta genezkan, eta norbaitek idatzi zigun, esari zaizunik, dena.eus registratu nahi nuen, honetarako, eta zaizu, nik askatzen dut eta uzten dizut. Hori ez da arazo, baina bai gutxienez zaintza bat egiten dugu horrez gertatzen. Blog.eus bada nolabait prebentzioaren barruan dagoen alderdi bat. Hori da. Zuen informazio irakurtzen ere bai, topatu dut typo squattinga edo horrelako hitz bat, zer da hori? Typo squattinga justu oraintxe aipatzen ari nintzena da. Typo squattinga dira horrelako karaktere aldaketak. Ze azkenean jendeak horrekin jokatzen duzu, etzea ohartzen. Hain errez biztara, xaloa.eus izan beharren, igual norbaitek xaloa bi L-ekin registratzen du, xaloa, baina bi L, bi marratxo hor, pasatzen zaizu konturatu gabe. Edo, erabiltzen duten beste sistema gaur egun da, beste karakterizazio batzutako karaktereak erabiltzea. Zirilikoa, horrelako alfabetoak hartu, eta badaude oso antzeko karakter K, tilde batekin. Eta, hartzen dizu, K bat ordezkatzeu K tildearekin, zuri berdina iruditu zaizu, pantailan mantxa bat daukala, beste gabe, baino beste izen bada. Hori dana da guk orain blokeatzen duguna. Aipatzen zenuen, hau erabiltzen duzuela batez ere, erakunde publikoekin eta oso zaudota denekin. Hau, ez dakit kasualidadez, individuaren batek eskatu dezake hau erabiltzea? Eskatu dezake, baina ez dauka hainbeste zentzu. Maila horretan, normalean, zibererasoek bilatzen dutena erakunde handi hauen ordezkapena egitea. Beste planteamendu batekin juten dira. Eta nondik dator, beharren bat topatzen da .eus zibersegurtasuna sortzerako garaian, edo esaten da, esan nahi dut, domeinua sortzen den momentuan sortzen da zibersegurtasun plataforma bat, edo... Ez,
2014an jarri genuen martxan domeinua, gu 2014an .eusen aktibazio prozesu guztian eginean, zibersegurtasuna ez geneukan, ez da buruan ere. Vale. Ez zegoen inor gure ibilbide horrian. Baina egia da, 2015 hasieran hartu ginela, zerbait egin behar genuela. Ja, azten zarako hartzen, esadezu, bueno, hemen komunitatea biltzen ari da, gaur egun zibersegurtasuna oso garrantzitsua da, guazen honen zaintza egitera. Eta orduntxe hasi ginen ja, lehenengo urratsak egiten monitorizazioan. Eta hortikan etorri da pixkanaka, ibilbide guztia zabaltzen. Bai. Eta urte honi begira, edo datozen urtei begira, zein aurre ikusten duzue izan daitekeela erronka nagusia edo zailtasun handiena? Topatzen ari garen zailtasun handiena momentu honetan esango nuke dela jasotzen ditugun kasuistika guztien jarraipenak suposatzen digu lankarga momentu honetan. Lehen esan ezuna, 29-tik 17 pasagea, baina egunero ari dira sortzen, gaur egun, kasu errealak, kasu faltsuak, bakoitzaren zaintza suposatzen duena, beraz, honek hazkunde prozesu badauka, eta hazkunde horrek suposatzen dizu, benetan modu arduratsuan hartu nahi badezu zibersegurtasunaren gaia, suposatzen dizu benetan horri denbora, baliabideak eta inbertsio bat egin behar dezula, ez? Eta, guk gure apustua garbila da, horretan jarraitzen dugu, baina ikusten dugu, horrutz joan behar garela. Hori, esan behar nizun, baldin badituzue X enpresa izen edo erakunde zaindu beharra, gero hori azten jungo da etengabe. Bai, eta domeinua azten di joa. Claro. Eta gaina, guretzat kuriosoa da, azkenean .eus bertako domeinu bada. Espero dezakezu, horrelako zibereraso gutxi egotea, azkenean, gure komunitatea txikia da, ez da inbeste eraso hongo, erasoa kanpotik datoz, orduan. Kuriosoa da ikustea, Txina, edo ekialdeko herriak, edo pixka bat alor hauetan mugitzen diren herrialde horietan, fokoa jartzen dutela ez bakarrik .com eta webune honditan, jartzen dutela baita ere, bezalako komunitate txiki batean, eta horre ere eragiten saiatzen direla, beraz, horrek ematen du kezkaz gero eta gehiago dator. Ze gomendio emango zenioke .eus domeinua erabiltzen duen enpresa edo erakunde publikoei? Emango nioken gomendioa da, batez ere, zaintza aktibo bat egitea, ez? Kontziente izatea, edonor izan daitekela gaur egun zibererasotua. De hecho, esaten dena da, ez galdetu zer egin dezaket ez izateko zibererasotua, ezik noiz izango naiz zibererasotua. Gaur egun hori errealitate bat dela, eta horren aurrean kontziente izateko, segurtasun neurri egokiak hartzeko, eta, adituengan konfiantza izateko, edozein momentutan gertatu daiteken zerbait da. Eta norbanakoen kasuan, zer esango zenieke? Norbanakoen kasuan esango nieke oso adi egoteko. Batez ez konfiatzeko. Ez konfiatzeko mugikorretan, e-mailetan jasotzen ditugun mezu, txoio hauek guztiak derrepente tokatu zaizkigula ez dakiz esari, ez klik egiteko edozein esteketan, eta batez informazioa ez partekatzeko erabiltzaile zen, pasaitz, horrelako datu sensibliak ez partekatzeko inongo momentutan. Adi daude, eta gaina, behin egiten dezun momentuan, eragina berehalakoa da, ez da esaten, hau gertatu zait eta handik 2 ordutara konpondu dezaketez. Ordurako ja kaltea eginda dago. Hori galdetu nahi nizun, pertsonen jarrera zein izaten da? Mesfidatiak izaten dira edo errex konfiatzen dugu, jasotzen dugun edo zerengan? Nik pentsatu nahi dut, gero eta kontzienteago garela, gero eta gehiago ulertzen dugula, eta gero eta mesfidatiago jokatzen dugula zentzortan. Uste garrantzitsua dela, ohartu behar gara horretaz, pasaitzen garrantziaz ohartu behar gara, pasaitzak maiztasunez aldatzeaz, beraz, pentsatu nahi dut ja informazioak gero eta gehiago dagoela eta gero eta mesfidatiago jokatzen dugula, beraz, ez fidatu. Bukatzeko pare bat galdera. Lehen aipatu duzu, .eus domeinua badela eredu bat, beste domeinuentzako, zertan da eredu? Eredu da
lehen esan dudan guztian, ez? Guk berez interneteko domeinuak bete behar ditugu arau batzuk. Eta guri eskatzen zaigun arau bakarra da zibersegurtasunaren alorrean zaintza bat egitea. Lehen esan duzu dana. Eta zaintzak ez du esan nahi ere egunero zaindu behar dani, baizik, bai zaintza bat egitea eta nunbaiten jasotzea, zer eraso mota izan ditun, zer ez duen izan, eta horren gaineko informazioa biltzea. Punto. Gure kasuan, zaintza hori aktiboa da. Zaintza horrek urrats zuzentzaileak ematen ditu. Komunitateari zerbitzua ematen dugu, lagundu egiten zaio, arazoa konpontzen. Eta gaina, prebentzio lanak egiten ditu. Orduan, gure zaintza zerbitzua 360 gradokoa da. Badaukagu, nik usteet, beste pare bat ezaugarri bat gardentasunarena. Horrentxe esan dugu, zibersegurtasun txostena. Txosten hori urtero ateatzen dugu, baina bestela ere gure webunean denbora errealean publiko egoten da urtean zehar. Gure segurtasun sistema konektatuta daukagu webunera, eta denbora errealean publikatzen juten geha zenbat eraso izan ditugun, zenbat daude momentu honetan aztergai, zeratakoak izan dira. Gardentasunarik eta zergatik egiten dugu, usten dugulako hain justu jendeak jabetu behar dela, .eusen ere gertatzen dela. Adi egon behar direla, .eus izan da ere. Eta hori gure sektorean ez da normala, ze justu kontrakoa da, informazio hori estaltzera jotzen da jendea ez beldurtzeko, ez? Orduan, hortan ere eredu gara. Eta prebentzioen alorrean, bloken kasuaz gain, baditugu gainera hezkuntzan programak gazteak trebatzeko interneten sektorean, zibersegurtasunaren alorrean, eta hor saiatzen gara ere pixkat modu prebentiboan jendea informatzen. Beraz, hainbat eta hainbat ere mutan lan egiten, azkenean eredu ikuspegi horretatik. Orduan, esan daiteke, .eus domeinua segurua dela? Bueno, ezer ez da euneko segurua. Bueno, noski. Baina .eus domeinua nik bai esango nuke .eus domeinuak egiten duen alegina segurua izateko erabatekoa dela. Beste edozein domeinuk egiten duena bezain beste edo gehiago. Kasu gehienetan, bastante gehiago. Eta bereziki domeinu nagusia .com edo .es edo .net, ze beraien kasuistikak ezagutzen ditugu, arruntenak diren domeinu horiek, baina bastante gehiago, lan gehiago egiten da segurtasun aldetik. Eta gaina, eraso maila askoz gehiago fokalizatzen da ondi horietan gurean baino. Beraz, .eus domeinua ezer ez da euneko segurua bizitza honetan, baina .eus domeinua alik eta seguruena da. Mila esker Josu gurera etortzeagatik. Zuei. Bukatu baino lehen zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez, bakarrikan nik uste garrantzitsua dela jendea ohartzea segurtasuna gaur egun gako badala, beraz, edozeinek zalantzarik baldin bazeukan, zergatik hartu behar dut .com edo .es edo .eus, hau bada arrazoi bat, .eus hartzeko segurtasunak berme bat gehiago ematen diola. Eta edozein kasutan, zalantzaren bat baldin badauka, edo kezkaren bat edo gurekin harremanetan jartzeko hainbat bide daude, gure webunetikan zabali daude bai e-maila, telefonoa, WhatsAppa, eta deitu edo idatzi lasai, eta arreta egiteko prest. Mila esker Josu egiten duzuen lan guztiagatik, eta mila esker etortzeagatik, noski? Bai, zuei, mila esker. Hurrengora arte. Bai, egur. Ostiralaren lehenengo partean, hodeiak izango dira nagusi oraindik. Batez ere iparraldean eta ekialdean, eta euria egingo du. Arratsaldean atertu egingo du eta ostarteak zabalduz joango dira. Egunaren amaieran, zerua hodei gutxirekin geratuko da. Temperatura maksimoak apur bat igo eta 10 eta 15 gradu tartekoak izango dira. Egunaren hasieran, mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldera aldatuko da eta azken orduetan aldakor eta ahul ibiliko da. Larunbatean, eguraldia egonkorra eta eguzkitsua izango da. Zerua hodei gutxirekin egongo da, goi hodei batzuekin. Goizean goiz lainoa agertuko da eta barnealdeko zenbait lekutan kostako zaio jasotzea. Egunaren hasieran hotz egingo du eta hegoaldeko zenbait lekutan izotza egingo du. Temperatura maksimoak nabarmen igoko dira eta 15 graduak gaindituko dira hainbat txokotan.
haize ahul eta aldakorra ibiliko da. Kostaldean, arratsaldean ekialdekoa nagusituko da. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Kaixo, Fernando, egunon, zer moduz? Baita zure, aizongi hemen, zuekin. Konta eguzu pixka bat, dagoeneko nahiko ezaguna, historialaria eta idazlea baita ere, liburu berria aurkeztera etorri zera, Asesinato en la Conspiración. Konta eguzu, nola aurkeztuko zenuke zure eleberria? Bueno, hau da, hori trailer historiko bat, saiatzen da, ikuspegi orokor bat ematea, hori nolakoa izan zen 36 udaberrian Iruñan bereziki, eta nola zen orduko giroa, eta nola antolatu zuten orduko konspirazioa. Gero, eraman zuna estatu golpera, uztailan. Historialari ezaguna ere bazera, eta okerrez banago, historiari buruzko liburuak idatzita badituzu. Baina kasu honetan, pixkat fikzioa ere tartekatzen da. Fikzioak zer ematen dizu historiak ematen ez dizuna? Nire historiazko liburuak nahiko ongi saltzen dire. Adibidez, Sin Piedadekin saldu nituen 3.500 aledola, da kopuru nahiko sobera alto, nire ustez. Eta, beste liburukin, adibidez, Muertes Oscuras, eta baita ere, la desmemoria de los vencedores, salmentak izan dire nahiko onak. Dena den, nik sumatu dut, irakurle batzuk, aipatzen ditena, nire liburuak sobera mardulak ziren. Eta, horregatik, pentsatu dut, igual, fikziotik igual, edatzen aldirera, memoria historiko gauzak, formatu batekin asko harinago. Aipatu dugu, justo kamaren aurretik, Errandonea seriareko bigarren alea da hau. Ze jarraipen mota dauka, lehenengo zatiarekin? Sagako lehenengo eleberria kokatu zen Beran, Madrilen, Marrokozen, gero berriro Beran eta baitere Hendaian, 1924 eta 25. Etan protagonista harremanetan jarri zen Mola generalekin, eta orduan aritu zen espioi bezala lanetan Mola generalentzako, eta Molak sartu zion Ministerio de la Guerran, eta rekurso nahiko edatua halako eleberritan zertaz persona arrunt bateri ikertzeko lanetan ibiltzeko beti izan bartu harremanak goi mailako personaiekin. Orduan, Mola generalarekin laguna edo
harremanak izatea, pues, horrek bueno, posible egin dio, hogeita hamaseiko udaberrian saltzan sartzia. Garai horretan, Iruñerrian zein zen giro politikoa, giro soziala edo, zein da pixka bat testu ingurua? Bueno, pues giroa arras radikalizatua zegon. Pues otsailaren 16an pues egin ziren hauteskundea. Orduan rekete ibili ziren Iruñako kolegio elektoraletan presioa jartzen hiritarrei eta gero ondorengo hilautetan gertatu ziren kale borrokako istilu batzuk, guain arte inork ez du hori landu, hemen agertzen dire, eta izatu ziren kasu batzuetan istilu nahiko larriak. Adibidez, Jesus Monzoneren anaiari, Jesus Monzon zen Alderdi Komunistako burua, paratu zioten bomba bat bere ibilgailuan, bere kotxean, Plaza del Castillon bertan. Eta izan du ziren beste istilu batzuk, nahiko potente. Iruñako kanposantuan ere, jaitxo, egon zen enfrentamentu nahiko serioa Guardia de Asaltokin, eta giroa zen erabat polarizatua, eta hori nik uste dut azpimarratu behar dela, eta nire asmoa izan da hori azpimarratzea. Liburuaren izenburuari begiratuta pixka bat, Asesinato en la Conspiración, konspirazio hitza bada hitz nahiko handia bezala edo pixka bat ezkutua. Ez dugu spoilerrek egingo, ez dugu aurreratuko liburua, baina zertan datza izen hori? Azken finean, mola etorri zen unat, 36ko martxoaren 14 uste dut, eta ailegatu bezain pronto, hasi zen Uztailako estatu golpera eraman zuen konspirazioa sakontzen, ez? Eta orduan paratu zen harremanetan hemengo eskuineko politiko batzukin, eta baitere bere guarnizioko aginte militarrekin, kapitain batzukin bereziki, eta hasi zen ere zeratutan, bai karlistekin eta baitere frankistekin, eta nik uste dut ekain arte negoziazioak nahiko zailak izan zirelak, eta nire impresioa da, kale borrokako istiluek izan zirela karlistek bultzatu zituzten presio bat negoziazioak horiek baldintzeko. Bizka bat, liburuari begira, Errandonea da pertsonaia nagusia, okerrez banago, nor da Errandonea? Errandonea da, lehenengo eleberrian, orduan, agiz gaztia zegon, jaio zen
1903an, beran, bere atxa zen teniente de carabineros bat, mendian hila, eta gero joan zen bizitzera Tuterara. Han, bere ama, berakoa, euskalduna, espostu zen bere lehenengo senarraren nahiarekin, eta gero errandonea joan zen Marrokosera, egondu zen Madrilen ofizial de telegrafos bezala, eta gero joan zen Marrokosera, eta han egondu zen Darakoba posizioan, eta han paratu zen harremanetan Mola generalekin. Gero egondu zen hemengo gure zonaldeko kontrabandoko sare batekin harremanetan, eta eleberri honetan tipoa baitu, amai urte gehiago, da, teniente retiratua, eta berriro bueltatu da unat, Hendaiara, eta, dago sartua Agustin Arrietaren kontrabandoko sarian. Tipoa lehenengo eleberrian, tipoa sobera gaztia zen orduan, hemen ematen du asko zelduagoa dela, baina bai lehenengo aretan eta baita ere honetan, ematen du nolabait ezin dula etortzen zizkion gauzak aurre matea berden bezala, baizik eta korrontea eramaten dula beti. Kontatzen duzu pixka bat, pertsonai erreala balitzu ezela. Bada pertsonaia historikoren batean oinarrituta edo guztiz fikziozkoa da? Ez, badire, ingrediente batzuk errealitatetik ateriak, adibidez. Bera, aditua da kriptografian, eta kurioso da, zertaz izan zen Nafarroan, tipo bat oso ezaguna, telegrafista ere, eta gero kriptografo agiz aditua. Eta, fikzio hutsa da. Personaje hori errandonea da fikziotik ateria, nire burutik ateria. Eleberria, kasu honetan, hilketa bat da. Bai. Ulertzen dut badela aurreko eleberriarekiko gai motan jarraipen bat. Bai. Zergatik aukeratu duzu horrelako eleberri mota bat historiari buruz hitz egiteko eta memoria historikoa lantzeko? Hori, erakusteko bereziki nolakoa zen. Hemen, Iruñan orduko giroa, eta erakusteko ere zein polarizatua zegon dena. Eleberri honetan agertzen dire personajen nabarmen batzuk, adibidez Victor Eus arkitektua, Eladio Esparza Diario Navarrako zuzendari ordea, gero agertzen da Alfonso Gaztelu abokatua, Jesus Monzón alderdi komunistako burua, gero agertzen dire anarkista batzuk, adibidez
Bierge, eta Caballero eta Aranaiak ere, agertzen da ere putetxe baten madama, la turka famatua, emakume honek, bazun putetxe bat, deskaltzos kalean, bakizun non dago Lanbroa ostatuan, deskaltzos ostatuan hasieran. Horretan bada etxe bat eta hor zen orduan bere putetxea. Eta, nire asmoa izan da hori, erakustea nola zen orduko Iruña. Barkatu. Badago, lasai. Barkatu. Barkatu. Lasai. Badago arriskuren bat edo fikzioa eta memoria historikoa uztartzen diren momentuan egoten da hor edo publikoarengan edo badago arriskuren bat? Ez dakit. Dena den amaieran erantzi dut glosario bat personaien eta lekuen glosario bat nun azaltzen dire zein personaiak ziren errealak, zeinek errealak baina bere izen aldatua, eta zeinek dire posera bat asmatuak nire burutikan, ez? Eta baita ere, gertatzen dela gauza bera tokikin, hemen agertzen diren tokikin. Iragarri behar dut ere, hori, martxoatik, erdialdetik aintzinera, antolatu behar jutela paseo batzuk erakusteko edonor hori ze tokiak eta zein personaiak agertzen dire eleberri honetan. Badu zer esan nahi bat 1930ko bertan kokatu dagoen liburu batek gaur egun badauka zer esanik? Bai, ni egitan agitkezkatuan nago, ni lan egiten dut Euskal Herritik kanpo, Zaragozako unibertsitatean, eta aspalditik ari naiz sumatzen bereziki gazteen artean edatu dela ultraeskuina, baina nuniz egitan. Hemen hori eta sumatzen, baina hori posegila da. Eta, nire ustez, okertuko ginateke, ez badugu hori serioki hartzen, zertaz, azken finean, Humberto Eko idazleak errantzun bezala, orain dela 30 urte, bada nola baiteko etengabeko fascismoa. Eta nahiz eta leku diferentetan izaera diferenteak hartu, azpimarratu behar dena da, fascismoa berez agiz multiformea izaten aldela, eta badula izugarrizko adaptazio gaitasuna. Sartzen aldu gure etxetako barrenera, baina aiza, egitan. Eta hori, nik uste dut,
kontuan hartu behar dugula, zerta berzeina, pues, etorkizuna ez dakiz zer ekarriko digu. Eta, bueno, nire asmoa eleberri honekan izan da hori ere erakustea nola hemen Nafarroan izan duten fascismoa bere orduko bi bertsiotan. Alde batetik karlistena, eta hori dutik gabe zela fascismo nazional-katoliko erabat, eta gero bertsioa falangistena, eta beste bertsioak ere, nazional-katolikoak ere monarkikoenak. Uste duzu literaturak lagundu dezakela memoria historikoa kontuan hartzen? Bai, nire uste dut tresna bat dela oroimen historikoaren edukiak zabaltzeko, baina, bueno, jendeari gustatzen baldin bazaio, nik uste dut bide agiz egokia dela. Badaude Nafarroako historiako testu inguruan oraindik kontatu ez diren istorioak? Bai. Badire historia eta baita ere pasaizo haunit guainikan kontatu gabeak. Eta, bereziki, niri arrazoi bat Iruñan kokatzeko eleberria izan da adibidez, Iruñan eraiki zela isiltasuneko harresi ikaragarri bat, eta harresi hori guainikan irauten du. Adibidez, badire guainikan hilobi batzuk guainikan aurkitu gabeak. Badire iruz lau sakatako nahiko importanteak, eta guainikan ez dugu aurkitu hildako horien gorputzak non daude, eta horren arrazoia nagusia da, badela omerta edo isiltasuneko harresi ikaragarri bat guainikan zutik. Aipatu duzu, eleberri honen tokietatik egingo dituzula ibilbide batzuk, martxotik aurrera. Ibilbide horiek izango dira zure partetik gehiago idazle bezala edo historiagile bezala? Naztuko dut bi aldeak, literatura eta baita ere historiak. Paseo horiek izanen diren libreak eta baita ere doainik. Lehenengoa izanen da, segurazki, martxoaren 21ean, eta, segun nolakoak diren eskaerak, zabalduko dut apirilean, eta, jendeak eskatzen baldin badit, maiatzan ere. Galdera bat egin behar nizun, azala ikusten ari gara hemen liburua, zakitera kutsi dezakezun, eta aipatu pixka bat, zer esan nahi duen azala, ikusten dugu, komentatu da genuen hasi aurretikan, azala polita da, deigarria da, argi ikusten da pertsona bat, baina ez dakit norbait den zehazki edo... Tramaren erratza da, aurkitzen da falangista baten gorpua Argai baian. Justun Errotxapea eta Arantzadi artean dagoen zubi zahar horren onduan.
Eta, bueno, buru hau, falangista horren burua, hemen agertzen da, emakume baten silueta dela, falangista horren maitalea, emakume hori desagertzen da, eta berak batu gertatu zenaren giltzak, ez? Eta gero hemen bertze belarrian agertzen da falangeko ikurra, falange eta jonseko ikurra, eta hemen agertzen da zubia, hori posargako zubi hori, bigote bat bezala, eta honek erran nahi du Arga ibaia, ez? Eta hori da ardatza, eta Errandonea, eta baita ere Germán Izquierdo komisaria poliziako burua, eramaten dute ikerketa, eta ikerketa horren barna agertzen dire, erran bezala, personaje batzuk, agertzen dire istilu batzuk, eta bar. Bukatzeko pare bat galdera, Fernando. Jarraipena izango du Errandonearen sagak? Bai. Aurten bertan, hori argitaratuko dut hirugarren eleberria, bere izenburua izanen da Alreskate Baroja, eta kokatzen da Madrilen, Iruñan, Beran ere, Gerra Zibileko lehenengo egunetan. Eta orain ari naiz prestatzen ere, laugarren eleburua, sagako laugarrena, eta hori kokatzen da, kokatuko da, Tuteran, Iruñan, hori Gerra Zibileko lehenengo jautetan. Bukatzeko, idaztea zuretzako zer da? Ariketa literario bat edo konpromiso historikoa? Bueno, bi gauzak nazten dire. Erran bezala, nire helburua izan da, oroimen historikoaren edukiak zabaltzea, eta nik uste dut hori lortzen alda ikuspegi komplementario batetik, ez? Lan historiografikoarekin, ez? Eta lortzen baldin bada, ongi. Ez bada lortzen, nik ere segituko dut nire lan historikoekin, eta datorren urtetan, aurten bertan, atiko dut bertze historiako liburu bat, eta ondorengo urtetan ere hori bertze batzuk. Baina nik uste dut bi aldeak dire gauza bereko bateko bi aldeak, ez? Eta Mi esker, Fernando, etortzelatik. Zuei. Bukatu baino lehen, beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, hori bakarrikan, eta ezkera uniz hemen izateko aukera ematen atik, eta eskerrak, bihot ez. Baita zuri ere, ateak irekita dituzu, hurrengo baterako, hurrengo eleberrirako ere bai. Mi esker. Ederki, zuei, eta hori. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe.
Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta astelen arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.